Gaurko elkarrizketan sarreran aurreratu dugun moduan Nerea Gamboarekin egoteko aukera dugu. Kolaboratzen hasiko da, nutrizionista da eta elikaduraren inguruan arituko da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi, hori esan duzun moduan, nutrizionista naiz eta uste dut aukera ona dela horrelako informazioa jendeari iristea eta azken finean informazio okerroiek zuzentzea. Hori da, zuzentzea, bai, nolabait zuzentzea. Hemen txaloan zure hitzaldi bat emititu genuen eta nahiko interesgarria izan zen, hori Eguberriak eta gero ze nolako elikagaiak onak diren. Hori da, dieten inguruan hitz egin genuen, bai, ze azkenean bereziki Eguberrien ondoren jendeak dieta, pisua jaitsi nahi du, eta orduan dietak bilatzen hasten da, eta orduan informazio asko eta asko dago, baina benetan informazio oso gutxi. Eta orduan horren inguruan hitz egin genuen, bai, eta oso ongi, bai. Zibibox batean izan zen, eta normalean hitzaldiak ematen dituzu? Bai, normalean nik Zibiboxean ematen ditut euskarazko nutrizio inguruko euskarazko hitzaldiak, orain maiatzan izango dugu beste hitzaldi bat, nolabait gaur egungo gaixotasunen inguruan, elikadurak gaixotasun hauetan, gaixotasun hauekin harreman asko dauka, eta orduan horren inguruan hitz egingo dugu hurrengoan, bai. Eta, ikastetxeetan ere ibiltzen zara? Bai, azkenean, ikasketak bukatu nituenetik, tailerrak egiten egon naiz, eskoletan ikastetxeetan hasi nintzen, eta gosarien inguruko tailerrak egiten ditugu ikastetxetan, ze azken finean bereziki aurren gosari hamaiketako eta eskariak ez dira batere osasuntsuak, eta orduan horren inguruan egiten ditugu tailerrak, gutxinaka bazkari horiek hobetzen ditugun. Gazteleraz eta euskeraz? Bietan, gazteleraz eta euskarazko ikastetxetan, eskoletan, euskeraz. Ingeleraz ere egiten ditugu tailer batzuk, baina bereziki gazteleraz eta euskeraz, bai. Eta zuk nutrizioa ikasi zenuen? Bai, ni Iruñakoa naiz, baina Lleidara joan nintzen nutrizio unibertsitatera. Ez nekien oso ongi zer ikasi, azkenean batxilergoa bukatu nuenean ez nekien medizina edo horrelako zerbait ikasi nahi nuen, baina ez nekien zehazki zer. Ez nuen inoiz entzun nutrizio karrera hori. Eta azkenean bukatu nuen nutrizio ikasketetan, eta hasierako pentsamendua zen lehenengo kurtsoa egin eta gero medizinara pasa. Baina lehenengo kurtsoa egin nuen, asko gustatu zitzaidan, interesgarria iruditu zitzaidan, eta jarraitu nuen, eta gero masterra baita ere honetan nutrizio inguruan egin nuen, eta orain asko gustatzen zaita bai. Eta gainera ere, medizinarekin azkenean osasunarekin... Bai, hori da. Banekien osasunarekin harremandutako zerbait ikasi nahi nuela. Baina ez nekien, adibidez, hori esan dudana, nutrizio karrera ez nekien zegoenik. Eta elikadura hori zuzenean eragiten duela gure osasunean, ez? Hori da, gero eta gehiago entzuten da, elikadura zaindu behar dugula, gero eta gaixotasun kroniko gehiago, diabetesa edo horrelako gaixotasun gehiago daude gure inguruan, eta konturatu gara hori gure elikaduraren ondorio dela. Ez nolabait badaude beste faktore batzuk, baina nolabait gure elikadura zainduz gaixotasun horiek izateko arrisku gutxiago izan dezakegu gure elikadura zainduz. Azkenean ere ez jakintasun asko dagoelako jendeak agian ez dakit supermerkatura joaten da eta edozein gauza ona dela uste... Bai, esan dudan moduan egia da jendearen artean gero eta gure gehiago dago bere elikadura zaintzeko, badaki garrantzitsua dela bere osasuna zaintzeko, baina ez daki nola egin. Eta
gertatzen dena da, botere asko daukatela industriak eta elikagai ez osasuntsuen industriak botere asko dauka, eta orduan iristen zaigun informazio gehiena ez da batere osasuntsua edo ez da egia, nola baita esateko. Eta orduan hori esaten duzu moduan supermerkatura iristen gara, eta azkenean jendeak ez dauka informazioa bere aukerak osasuntsuak izateko. Edo uste du hori esan diotelako aukera hori osasuntsuagoa dela, baina benetan ikerketak ikusten baldin baditugu ez dira batere osasuntsuak horrelako elikagaiak. Eta orduan, nire gomendioa beti esaten dudana da, supermerkatura joaten baldin bagara erostera, ez ditugu begiratu behar handitan jartzen dituzten gauzak. Rico en fibra, bajo en grasas eta horrelakoak. Ze azkenean erabiltzen dituzte gauza horiek gure arreta deitzeko eta osasuntsuagoa dela pentsatzeko, baina ez dira batere osasuntsuak. Orduan, begiratu behar duguna da, begiratu behar ditugu osagaiak, produktu horrek eramaten dituen osagaiak. Benetan osagai osasuntsuak dira edo ez. Eta, beti esaten dudana, hoberena merkatura joatea eta ez supermerkatura. Edo supermerkatura joaten baldin bagara, merkatuan aurkitzen ditugun gauza horiek erostea, ez? Azken finean, frutak, barazkiak, zekaleak, haragiak, baina horrelako elikagaiak ez direnak, deitzen ditugunak, ultraprozesatuak, ez direnak ultraprozesatuak. Azken finean, ikerketek ikusi dute, ultraprozesatu horiek, gero eta gehiago jaten direla gainera, harreman handia daukatela gaur egungo gaixotasun horiekin. Obesitatea, diabetesa, kolesterola eta horrelako gaixotasunekin. Eta adibidez, telebistan iragarkietan ikusten dugunean, ez dakit, kolesterola jaisteko edari hau edo horrelakoak? Esan dudan moduan, hori, badakite jendeak bere osasuna zaindu nahi duela, eta orduan ateratzen dituzte nolabait produktu batzuk hori, kolesterola jaisteko edo horrelako gauzak egiteko. Baina benetan ikerketak ikusten baldin baditugu. Azken finean gehitzen dituzte gauza batzuk batidoietan edo jogurroietan, gehitzen dituzte gauza batzuk badakigunak laguntzen dutela kolesterola jaisten, baina beste gauza batzuk dituzte baita ere, azukre asko daukate, eta orduan azken finean ez da elikagai osasuntsu bat. Gure osasuna hobetzeko, bai kolesterola jaisteko eta horrelakoak, kirola egin, benetazko elikagaiak jan, barazkiak, frutak eta horrelako benetazko elikagaiak, ez prozesatuak, ez ultraprozesatuak, eta ez ditugu behar horrelako jogurrak eta horrelako gauzak. Orduan, elikagai hoberenak etiketarik gabekoak. Hori da. Eta azkenean jendeak esaten du, baina denbora asko galduko dut, supermerkatura joaten baldin banaiz eta etiketak begiratzen egon behar baldin banaiz, eta zuk esaten duzuna orain bertan. Ez dituzu etiketak ia begiratu behar, ze etiketak dituzten elikagaiak ez dira osasuntsuak gehienetan. Daude prozesatu batzuk, bai osasuntsuak direla, eta gainera, adibidez, txitxirio kontserba batzuk edo horrelako kontserbak bai osasuntsuak dira, prozesatuak dira eta denbora kentzen digute, ez, prestatzeko denbora hori, eta horiek bai osasuntsuak dira. Baina supermerkatuan aurkitzen ditugun produktu gehienak ez dira osasuntsuak. Eta orduan, noiz behinka horrelako zerbait erosi nahi badugu, bai begiratuko dugu etiketa, baina ez gehienetan, zuk esan duzun moduan, etiketak ez dituzten elikagaiak erosi behar ditugu. Eta elikadura on bat eramateko, zer da merkatura joaten garenean aukeratu behar duguna? Merkatura joaten baldin bagara, normalean merkatuko eskaintzak osasuntsuak dira. Garrantzitsuena, beti esaten dudana, frutak eta barazkiak tokian tokikoak baldin badira askoz hobe eta sasoian sasoikoak. Orduan, ez bakarrik osasunari begira, baizik eta ingurumenari begira, ez garrantzitsua da baita ere hori. Ingurumenari hori naturariari zara? Hori da, bai. Hori, zaintzeko ze bestelaz?
Bai, ze azken finean, orain bertan, ezagit, adibidez, meloia erosten balin badugu, munduko beste punta batetik ekartzen dute meloi hori ona. Eta horrek, kontaminazioari begira eta bai, bere eragina duela. Hori da, eragina dauka. Eta orduan, tokian tokiko elikagaiak erosten balin baditugu, bai, hori, naturalarentzako da, eta gainera gure inguruko nekazarientzat eta beltzainentzat hobe baita ere. Bai, hemengo ekonomia ere bultzatzen dela. Hori da. Eta adibidez ere bihar tailer bat izango duzu, ez? Bai, esan dudan moduan, ez nuen pentsatzen, ikasketak bukatu nituenean, ni beti pentsatzen nuen kontsulta batean egon, edo ospitalean egin nituen praktika guztiak, eta orduan hori pentsatzen nuen izango zela gutxi gora bera nire lana, ez? Baina esan dudan moduan ikastetxetan hasi nintzen tailerrak egiten, ikusi nuen behar handia dagoela jendeari informazio ona zabaltzea, eta orduan gutxinaka gustatu egin zait hori, ze ikusten dut jendeari gustatzen zaiola eta benetan interesatzen zaiola benetazko informazio hori izatea, eta gainera uste dut guztion eskura egon behar dela informazio hori, ze azkenean aukerak ez ditugu aukerak informazio hori izan da, ez dugu informazio hori gure elikaduraren aukerak hartzeko. Lehen aipatu duzu, azkenean jaso egiten duguna da multinazionalek zabaltzen dutena. Hori da. Orduan, orain baita ere, Zibiboxean egiten ditudan hitzaldietaz gain, tailer batzuk egiten ditut. Orain dela 2 asteburutan egin nuen elikadura osasuntsu bat jarraitzeko informazioa eman da, ez? Eta bihar gosari, hamaiketako eta askari osasuntsuen inguruan hitz egingo dugu. Ze azken finean, gaur egun hemengo biztanleriaren arazoa ez da inbeste bazkari eta afaria, ze gutxi gora bera osasuntsuak dira, batzutan ez, baina gutxi gora bera bai, baina arazoa dago gosarietan, hamaiketakoetan, askarietan, azken finean, industria horiek saltzen digutelako gosaria izan behar dela gaietak, madalenak eta horrelako gauzak, eta orduan azken finean saltzen dizkiguten produktu horiek ez dira osasuntsuak eta eskoletara joaten balin bagara, ikusten normalean jartzen ditugu hamaiketako guztiak mahai baten gainean ikusteko benetan zelako hamaiketakoak ekartzen dituzte. Zu joaten zarenean. Bai, eta gehienak ultraprozesatuak. Eta orain dela gutxi atera zen ikerketa bat, 8 urteko uste duzen, 8 urteko ume batek, Espainiar, 8 urteko ume batek, janduela bere aitonak baino azukre berdina. Bere aitonak bizitza osoan janduen azukre berdina. Ze, OMSek gomendatzen duena da, pertsona helduetan 25 gramo baino gehiago azukre ez ditugula jan behar, 25 gramo baino gehiago jaten bali baditugu gure osasunarentzat okerra dira. Eta aurretan, 17 inguru, eta gaur egun, ume batek egunean 111 gramo jaten ditu azukre. Orduan, benetan arazo larria da, eta gero eta leheno gaixotasun hauek, diabetesa edo kolesterola eta horrelako gaixotasunak jende heldutan gertatzen zen, eta gero eta jende gazteagoetan gertatzen ari da, horregatik ze txikietatik, ez ditugulako elikagai osasuntsuak jaten. Ia inork ez du frutarik eramaten hamaiketakorako. Gehiena gaietak, zukuak eta horrelakoak dira. Orduan, arazoa larria da, eta espero dugu gutxinaka nutrizionistak ere adibidez osasun bidean sartzea, eta gutxinaka gure ahotsa gehiago entzutea biztanleria
konsienteagoa izateko eta bere elikadura gehiago zaintzeko. Azkenean, gure aitona amonen belaunaldiarekin konparatuz, gu eskurago daukagu supermerkatua eta ez jakintasuna baita. Ez jakintasuna batez ere, bai. Eta gero iragarkiak ikusten baldin baditugu, zaila da, azkenean gure inguruan ditugun iragarkiekin edo horrelakoekin, zaila da gure osasuna zaintzea, eta bereziki haurrentzat. Iragarkietan ateratzen baldin badira jostailu batzuk edo bere marrazki bizidunak, gustokoenak, bai, ezakit boio batekin edo zuku batekin edo horrelakoak, azkenean haur horrek hori nahiko du. Eta hori, egunean zehar gure inguruan horrelako estimulo asko ditugu eta oso zaila da hori kontrolatzea eta ez erostea edo ez jatea horrelako gauzak. Eta esan duzunaren arira, jende askok pentsatuko du, bueno, fruta sartu ordez, zuku hau sartuko diot. Bai, azkenean egia da denbora asko ez daukagula egunean zehar, eta hori izaten da normalean jendeak esaten duena, ez daukat denborarik, ez nire elikadura zaintzeko, ez nire aurrari 11etako bat motxilan, osasuntsu bat motxilan sartzeko. Baina nik esaten dudana da, fruta bat sartzea denbora berdina da, zuku bat sartzea baino edo boio bat edo horrelakoak. Azkenean, industriak ongi egin du, ze pentsatzen dugu horrelako zukuak osasuntsuak direla, fruta zukuak direlako. Baina ez dira osasuntsuak, azukre asko dauzkate, eta ez bakarrik azukreak, baizik eta gehigarri asko ikusi direla, ez direla batere osasuntsuak gure osasunarentzat. Eta normala da, zuku horiek dituzten zaporeekin, gero aurrak sagar bat nahi ez izatea, edo barazki plater bat nahi ez izatea. Ze azkenean gertatzen zaiguna da, hori esaten dudana, zapore, beste gauza horiek dituzten zapore gozoekin, gero benetako elikaduraren, elikagaien zaporea ez dugula somatzen. Eta lehen esan duzu, afarian eta gozarian gehiago kontrolatzen dugula elikadura. Afarian eta bazkarian, bai. Ze normalean, egia da gero eta elikagai prestatu gehiago jaten ditugula, erosten ditugu ja prestatuta, berotzen dugu eta jazta. Baina normalean gure inguruan benetazko elikagaia jaten dira bazkarian eta afarian. Egongo dira etxeak barazki gutxiago jaten dituztenak eta beste batzuk gehiago, baina normalean ez daude ultraprozesatu asko. Baina gozarian, 11etakoetan eta askarietan ultraprozesatu asko, eta hori da ikerketek esaten dutena larriena dela. Eta gaixotasun horiek izateko arrisku handiagoa daukagula horiek janda. Bueno, ez jakintasun hori zuzentzeko ere erreminta garrantzitsu bat, sare sozialak dira. Bai, hori da. Hori, azken finean egunean zehar jende guztia dago konektatuta sare sozialetan, eta hori ikusita pentsatu nuen interesgarria izango zela hortik ere informazioa zabaltzea, eta gutxinaka jendeak ikusten baldin badu benetazko informazio hori, gutxinaka, igual, hori, ez jakintasun hori hobetu dezakegu. Eta orduan, urrian uste dut hasi nintzela Instagrametik partekatzen errezetak edo informazioa, eta bereziki entzuten ditugun mito horiek egiak diren edo ez partekatzen. Ze bereziki sare sozialetan mito asko entzuten dira, pertsonai famatu asko ateratzen dira, bai batidoak edo dietak edo horrelakoak saltzen, bai azken finean saltzen, eta orduan, hori, gutxinaka, benetan gai honetan profesionalak garena benetazko informazioa zabaltzen baldin badugu, egia da ez daukagula bestek bezain eragina eta eragina baita ere,
Baina, bueno, gutxinaka uste dut, erramienta ona dela eta interesgarria dela, bai. Eta hori errezetak eta bai. Bereziki ideiak, ze azkenean batzutan, askotan ez dakigu bazkaltzeko zer jarri, edo afaltzeko zer jarri, edo gosaltzeko, eta kostatzen zaigu asko, gosari osasuntsu bat egitea, eta orduan hor ideia asko partekatzen ditut, adibidez nire gosariak partekatzen ditut, eta horrelakoak, jendeak ideia hartzeko, eta gustoko baldin badu bere elikaduran sartzeko. Eta zu adibidez, ikasten hasi zinenetik zure aldaketak egin dituzu zure elikaduran, edo betidanik osasuntsua izan zara? Egia da, betidanik ez dudala oso gaizki nolabait esateko, baina bai nire ikasketak bukatu nituenean, nire elikadura aldatu zen bai. Ze benetan ikusten duzu oso garrantzitsua dela eta askotan ez dugu pentsatzen. Eta saldu digute moderazio hori, elikagai hauek moderazio jean, baina bakoitzak bere moderazioa dauka. Eta azkenean uste dugu egunero, gosaltzeko, hau, askaltzeko, hau. Eta uste dugu hori moderazio bat dela, baina benetan egunero jaten ditugu horrelako elikagaiak ez osasuntsuak. Eta aurrekin hori asko ikusten dut, galdetzen dudanean elikagai ez osasuntsuak noiz jaten dituzten, esaten didate bakarrik asteburuetan edo igandetan. Ze pentsatzen dute bakarrik gominolak eta txotxoak eta horrelakoak. Eta benetan tailerrak bukatzen ditugunean esaten didate, bai, egunero jaten ditugu horrelako gauzak. Eta orduan, egia da, azken finean gurasoekin egin beharko genituzkela horrelako tailerrak, ze beraiek dira prestatzen dituztenak gosari horiek edo hamaiketako horiek. Baina, haur horiek etxera iristen direnean kontatzen baldin badute, gutxinaka, ia beraien gosariak aldatzen diren, bai. Eta azkenean, adibidez, biharko tailerrak jende guztiarentzako da, ez? Bai, hori da, jende guztiarentzako, bai jende helduarentzat, bai aurrak dituzten jendearentzat, orduan irekita daude eta jende guztiarentzat, eta hori benetan interesgarria da, ze esan dudan moduan askotan ez ditugu ideiak edo ez dakigu oso ongi zerian, erlazionatzen dugu osasuntsu jatea, ez dakit, erlazionatzen dugu ez osasuntsu jaten baldin badugu, divertigarriagoa da, gozoagoa, eta osasuntsu jaten baldin badugu, aspergarria, beti berdina, barazkiak bakarrik, entxaladak, eta azken finean osasuntsu jatea ez da hori. Eta orduan, horren inguruan hitz egingo dugu bihar, gosari ideia asko prestatuko dituguan bertan, eta gero errezeta edo ideia txosten bat banatuko diet. Eta hori, gutxinaka, ideia horiek beraien elikaduran sartzeko bai. Nun eta noiz izango da? Izango da, sukalde denda batean, deitzen da Ambito Estudio, Ambito Cocina. Iruñan? Iruñan, bai. Eta kalea da San Alberto, número 5. Eta gazteleraz edo euskeraz biharkoa? Biharkoa gazteleraz izango da, bai. Ze, orain arte aurten egin ditudanak euskeraz izan dira, eta bai, jende asko eskatzen dizkit baita ere gazteleraz ematea, eta hori, txandatzen ditut, bai. Ingelesez ere esan duzu? Bai, hori da. Orduan, hori, jende gehiago iristeko, Eta zure Instagrameri buruz hitz egin dugunez, zein da izena edo? Izena ng.nutrición. Orduan, hori jartzen baldin baduzu, aurkituko duzue nire orrialdea, eta hori esan dudana. Ideiak, errezetak, eta baita ere informazioa, orain dela gutxi partekatu nuen adibidez, proteinen inguruko informazioa, ze proteinak asko entzuten ditugu, baina azkenean proteinen inguruan hitz egitean bakarrik pentsatzen dugu haragia, arrautza eta arraina, baina badaude beste elikagai batzuk, bereziki landare jatorrizkoak, proteina dauzkatela eta osasuntsuak direla. Horrelako informazioa. Beste egun batean horri buruz arituko gara. Oso ongi, mila esker. Mila esker Nerea bai etortzeagatik. Eta hurrengora arte. Bale.